Y vas a dúas caixas. Caixa, som els dos. Això. Bueno, que menys, eh? On dos? Bueno, mira, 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 és que tots d'agatic, benetan. Ma, s'ho digo, mira, s'ha d'agatic. I van, no n'és que quatre, en gaixeixen, bizitzea, eh? Bai, bai, Donostiako naiz, hemen Amara Berrikoa, hain zuzen. Eta, bueno, gaztetan joan nintzen ikastera, Gasteizera, bueno, gero egon nintzen ere Bilbon garai batean ere, baina lana aurkitu nuen Gasteizen azkenik, eta bueno, han finkatu naiz, bai, familia egin eta dena. Ekonomiak historiako irakaslea zera, oko ez banago unibertsitatea, zergatik. Ba, zergatik, bueno, ba, historia ekonomikoa izan zen, ba, honik karrera egin nuen historiakoa. Ba. Eta, bueno, ba, hor eskaintzen ziren irakasgaien artean, ba, gehien interesatu zitzaidana izan zen historia ekonomikoa. Iruditzen zitzaidan, ba, bueno, guztia esplikatzen ez baldin badu ere gure iraganari buruz, ba, gako asko, klabe asko ematen dituela, ba, gaur egungo egoeraren, ba, hori ez, astapenak eta jatorriak eta ulertzeko eta bueno, ba, horretan irakasten espezializatu naiz eta bueno, neko pozik nago erabaki horrekin. Nolatan erabaki zenun historia ikastea? Bueno, bastak nik neko gaztetan, nera bezarotik neko argi neukan zerbait zen, hau da, ba, seguru asko irakasle oso onak izan dituelako ikastolan lehenengo eta institutuan gero. Eta iruditu zitzaidalako, ba, bueno, beti izan dut alako interes bat iraganarekiko eta gertakari historikoekiko. Eta bueno, hau nintzen, momentu batzutan zalantzan hori egin edo filologia bat egin, nire beste pasioa literatura den neurrian. Baina azkenean, bueno, iruditu zitzaidan ez dakit, ba, bo, historiaren pasio horri eutxi nion, ez, neurri handi batean. Eta, bueno, iruditzen zait ere, gero, literaturarekiko desberdintasunak eta mantentzeko ondo datorki dela lan egitea zerbaitetan ez daukana lotura zuzen bat literaturarekin, ez? Iruditzen zait, ez dakit, agian filologia ikasita, ba, ez dakit, galduko nuen pasioa fikzioarekiko, idaztearekiko, ba, hain zuzen ere, ba, hori ikasten dezulako gehiago nola testuak, ba, hori ez, tripakatera testuei eta bar, eta, bueno, ez, hai. Baina, bueno, ez dakit, ez egertatuko zen, baina, bueno, prinsipioz, bai, hori izan da nire ibilbidea. Nola izan da biaglo horiek ustagotzea? Bueno, ni saietzen ez biharloak separatuta mantentzen. Bai, bai, ez zait gustatzen nola baite literaturak, fikzioak traba egitea pues, nire irakaskuntzan eta viceversa, ez esango nuke. Ez bai, nahiko nuke, oza, gustatzen ditut bizitzan, baina nik mantentzen ditut separatuta nire jardun literario alde batetik eta profesionala edo irakaskuntzakoa bestetik. Iruditzen zaite, bueno, oso naiz eta agian iristen zaren leku berera, hau da, historiak kontatzea dira, azken finean kontua, baina oso leku ezberdinetatik iristen zerala, ez? Ba, fikzioaren bidea da gezurra erabiltzen duen bide bat, azken finean, eta historia egiten dugunean, eta historia irakasten dugunean, saiatu behar dugu alik eta objektiboenak izaten eta ez urruntzen gehiegi, zeren naiz eta tentazioa egon, ez, datuek eta gertakizunek ematen diguten oinarritik, ez. Orduan alde horretatik ni saiatzen naiz hori nire bizitzan ere separatuta mantentzen. Zetan kokatzen zara, liburu bat. Idazteko gagaia.
Kokatu? Zerrit liburu bat idaztera zoazez, eta zerretan kokatzen zea historio bat asmatzeko garaia. Bueno. Prozesua izan daiteke oso ezberdina, depende. Nik bat ez ere ipuñak idazte ditut. Eta horrek esan nahi du gehienetan abiatzen zerala oso ideia simple batetik, ez? Hau da, halako txinparta bat sortzen zaizuna buruan, ez? Gertakariren baten edo ez, sentipen baten inguruan edo detaile bat, xetasun bat errealidadetik edo beste fikzio batzuetatik jaso dezakezuna. Eta bueno, niri txinpartari sortzen zaidanean, bueno, ze nahiko obsesionatzen baldin banau, eta buelta asko ematen baldin badizkiot, ba, momentu batetik aurrera hori bihurtu daiteke ipuin bat, ez? Eta horrel, orduan, bueno, garai batean ez nuen behar, baina, bueno, garai batean obsesio, ideia hori obsesionatzen ninduena buruan neukan, eta horrek eramaten ninduen momenturen batean, ba, en fin, ez, papertxuriaren aurrean eseritzera eta horren inguruan idaztera, ez oso luze, ipuinak diren neurrian. Azken aldi honetan jadanik ja hori memoria ez dut horren ona, eta horrek behartzen nau txinparta sortzen denean apuntatzera egiten dut eskema txiki bat, ipuina izan daitekenarena, ba, bueno, ba, ze garapen izan dezakeen, ze abia puntu izan dezakeen, ze bukaera bat ez ere importantea baita niretzako bukaera, ze amaiera izan dezakeen apuntatu egiten dut, horretarako daukat koadernotxo bat. Eta gero, ba, posibilidadeak ikusten baldin badizkiot, ze koadernotxoan apuntatzen ditudan ideia guztiak ezpeitira bihurtzen ipuin, eta inkluso kasu batzuetan, azten baldin bazara ere ipuina idazten ez da inora iristen, ba gaizki doalako edo ez duela ez dioalako tonoa aurkitzen, eta orduan ja ordenagailuan idazten dut, eta gero ja bukatzen dudanean dator beste fase bat nahiko importantea dena, eta da berri irakurtzea, zuzentzea, ba, moztea, kentzea, gehitzea gutxiagotan, orduan hori izaten da prozesua, ez gehienetan. Jo, niri gauza bat agitu dit, osea, idazlearen kasuan, ideia bat obsesionatu dezake idazlea. Bai, nik uste obsesioa, bueno, mintzan dere kasua, nik ez dakit beste idazleen gan nola funtzionatzen duen, baina nik uste dut bai obsesio maila bat nik behintzat behar dudala, ez? Ekiteko lanari, ez? Hau da, pasio, bueno, en fin, ez? Obsesio izango litzateke nahi baldin badezu pasioaren alde gaixotia, ez? Eta baina hor, hau da, behar bat sentitu behar dute hori egiteko. Ez badago pasio minimo horiek nik uste dut, ba, bueno, ez dagoelako, ez da nahikoa, baina oinarri bat da, ez, obra literario bati, bueno, edo artistiko bati, ez imaginatzen dut zineman, edo margolaritzan, edo eskulturan, edo fin komikian berdin funtzionatzen duela, ez, orduan, bai, niretzako obsesio puntu hori, ez, hau da, behar izate hori, idazteko hori, hain zuzen ere, ba, iruditzen zait, abia puntu bat, gero ja batzutan horrek ematen du obra bat, ematen du ondorio bezala ipuin bat, beste batzutan ez, eta zakarrontzira doa, eta batzutan kasi kobeto da zakarrontzira joatea ideia batzuk, ez edo ipuin batzuk, ez abortatzea. Hai, bakatu, esan nahi dut, ez dula zagutu zaidala, eta baina pasa zaite. Zein da idatzi zenuen lehenengo obra? Idatzi zenuen lehenengo obra? Bueno, nena, en fin, hori ipuinak idazten ditu da nes bat, ez ere, idatzi ditut ere, beste generotako saiakerak eta novelak ere bai.
Baina, bueno, argitaratzera iritsi nintzen lehenengo liburua, izan zen 1989an, gaztelaniaz idazten nuen gara jartan, eta izan zen sari bat, sari batera aurkeztu nuen ipuin mordoska bat Gipuzkoako aldundiko sari batera, eta bueno, irabazi nuen, gazteentzako sari bat zen, eta 20 kuentos kortitos ditzen zen liburu bat izan zen, argitaratu nuen lehenengoa liburu forman, ez? Baina idatzi, sortu, sariko nintzen, pues hori, ama bost, ama sei urte nuenetik, eta bai, pues, idatzi nituen lehenengo gauzak, zorionez ez daude argitaratuta, eta egun bueno, pues, egokoa! Ez, egun egokorik ez dut eraman olan, ez, gaztean nintzenean ez nuen horren beharrik ikusten, bai, banat, no, nola baita nire lehenengo ipuin horiek, ba, nire inguruko ikaskideek, adiskideek irakurri zituzten, eta haietako batean batzuk ez dituzte lehenengoa izango zenik, baina igual bai hirugarrena edo laugarrena, ba, institutoko aldizkarian argitaratu egin nuen, ez, ba, hirugarren bupen, ez, batxilergoko hirugarren gara horretako gaur egun, hori, ez, batxilergoko lehenengo kursoa izango litzatekeen, ba. Horretan, ez, bai, hori izango zen ere lehenengo obra, ez, baina holan liburu moduan bildutako ipuinak, hori, ez, 89. Berdina da, zubekasuan, euskeraz edo gaztelaniaz idaztea. Edo, ze alde dago. Bueno, ni, iritziz aldatzen dut, noiz, honen inguruan, ez? Hau da, nik oso lotuta daukat egunerokotasunarekin, ez? Eta hizkuntzaren menderakuntza mailarekin, nik idazten nuenean gaztelaniaz, idazten nuen, ba, irakurtzen nuen gehiengoa gaztelaniaz irakurtzen nuelako, nire ama hizkuntza ere gaztelania zelako, bai, eta bueno, natural ateratzen zitzaidana, eta gutxiago, euskara jakin arren, ikastolatik jaso arren, pues, gutxiago menderatzen nuelako euskara, ez? Eta orduan ez zitzaidan burutik pasatzen euskaraz idatz nezakenik, ez? Naiz eta jakin, eta bueno, gauza batzuk, eta lanak institutoan, eta kontu batzuk egiten dituen euskaraz, ez? Momentu batetik aurrera bai pasatu nintzen euskerara, hain zuzen ere nire eguneroko bizitzan presenteago zegoelako, hobeto menperatzen nolako, hobeto kontrolatzen nolako hizkuntza eta euskeraz askoz ere gehiago irakurtzen hasi nintzelako, eta niretzat, bo, bueno, nola baite idaztea da irakurtzearen ondorio bat, ez, orduan, geroz eta zenbat eta gehiago irakurri euskeraz, orduan eta aukera gehiago niretzako, ez, euskeraz idazteko. Eta gaur egun, nik esango nuke, ez dudala desberdintasun askorik nabaritzen. Bi hizkuntzen artean nabilenean idazteko orduan. Hau da, oroar, eseritzen ezenean, eta ez badaukat bestelako presiorik edo enkargurik, ba, euskeraz idazten dut, hori da nire lehenengo autua, ez nolabait esateko, eta batzutan egia da, ba, iristen dela enkargu bat, edo norbaitek nahi duena eta eskatzen dizuna gaztelaniaz idazteko, eta ez dut izaten arazo gehiegirik, ez? Baina, bueno, adibidez, orain dela gutxi eskatu didate, zera, ez, itzaldi bat gaztelaniaz prestatzeko, eta oharrak hartzen hasi nintzenean, hasi nintzen pentsatu gabe euskera sartzen, eta gero kontatu nintzen, bueno, gaztelaniaz egin behar dudanez, hobe, ja, esten baldin banez gaztelaniaz egiten, baina nire joera, ba, naturala, ez ere ez da naturala kulturaren eta hizkuntzen munduan, ez? Baina, bueno, nola baite joera ohikoa habituala da euskera da jotzeko. Gero egia da, desberdintasunak daudela, ez nahi, baina teknikaren ikuspegitik, eta ni horretaz jabetzen ez bat ez ere itzulpenak egiten ditu danean. Euskerazko ipuin bat gaztelaniara
itzutzen dudanean. Pues orduan bai konturatzen zera, pues bueno, ez ba hor badaudela ba hori, beti aipatzen dudana eta Lurde Soñi ederrari entzun diote honi buruz hizketan eta interesgarria da esaten duena, ez azken finean ba bueno, euskera bai xaxatu in bardala ez hizkuntza bezala, ba en fin, ez ba hain zuzen ere ba izan degun historia amputatuaren ondorioz, ez euskararena ez eta diglosiaren ondorioz, pues, eta izan duen garapen literario ba, bueno, txikiagoa gatik, kopuruan, eta izan duen ba, nazioarteko literaturaren itzulpen gutxiagoen gatik, ba, bueno, ez bultzatu inbar da nola baite idazteko orduan eta bilatu batzuetan baliabide batzuk ba, ba, gutxitan irakurri izan ditugunak edo ikusi ditugunak lehenagotik, eta gaztelaniarekin justu kontrakoa gertatzen da, ez daukan garapen literario batez ere barrokotik datorkiona, ez, ba, en fin, Cervantes eta Quevedoren garaitik datorkiona, ba jotzen dugu askotan eta batzuk horrela ulertzen dute, gaztelania ondo idaztea dela zerbait, en fin, esaldi luzeak egitea, adjetibazio oso oso anpatua erabiltzea, eta orduan gaztelaniari, en fin, so egiten, so esan bertzaiola etengabe, ez, eta bueno, nik hor itzulpenetan bai saiatzen naiz oreka hori mantentzen eta hor jabetzen naiz, ba bueno, eska euskera idazteak eta gaztelania idazteak dituen desberdintasunez, ez, baina hasten izenean batean edo bestean, en fin, ez nahiko eroso sentitzen naiz. Eta gainera, itzulpenak oso gogoak izango dira, ez? Zagatuk idaztearen baino teknikoa goada. Bai, bueno, egilearen, egileak berak itzulpena egitearen abantaila da azken finean ez dezula egiten itzulpen erabat fidela, ez? Zure burua traizionatu dezakezu, zure testoa traizionatu dezakezu, zuzeralako testuaren jabea, ez? Itzultzaile batek ez daukan independentzia edo ez daukan askatasuna euki dezake alde horretik idazleak, ez? Baina bai, ez nik, bueno, eta gaina itzulpenak ekartzen duen beste ondorio, autoitzulpenak ekartzen duen beste ondorio bat da, claro, testua disekzionatzen ari zaren neurrian, zure testu bera disekzionatzen ari zaren neurrian, egin ahal izan dituzun akatsak ba oso argi agertzen zaizkizula, ez? Eta claro, norberaren akatsak norberak ikustea ba ez da polita izaten, edi nik sufritu izan dut itzulpen batzuekin, beste batzuekin ez hainbeste, eta iruditzen zait denborak aurrera egiten duen neurrian ari naizela ere disfrutatzen gehiago autoitzulpenaren ariketarekin, zerbait ba, egiten hasi nintzenean hainbeste ez hitzaidana gustatzen, ba, hori ba, pixkat angustietzen ninduelako akats horiek aurkitzea, orain ohitu naizen edo nire buruarekin eskuzabalagoa naizen, baina bueno, ez naiz hainbeste agobiatzen. Zenbait denbora pasa zaitezke idazten? Bueno, ez daukat, nik ez daukat rutina bat, ez daukat disziplina bat idazteko orduan. Agian, bueno, alde batetik ez delako nire lanbidea, ez delako nire profesioa, eta beraz ez diot nola baita horri ofizina ordu jakin batzuk dedikatu behar. Bere abantaiak eta bere desabantaiak dituen zerbait. Nik bakarrik idazten dut sentitzen dudanean zerbait idazteko beharra daukadala edo, fin, enkargu baten epe muga iristen denean edo alako kontuetan, ez? Orduan, nik zera, zenba denbora egiten dudan, ez dakat, esan nahi, horretarako errezeta fijo bat, baina ikasi dudana urte hauetan, idazteko urte hauetan da, eta ipuñak idazten batez ere hori baitan ere, bueno, produkzio nagusia ez ipuñena izango litzateke, ba, ipuin baten idazketa asko luzatzen baldin bada, ba, ezin dezulako
aurrera egin kostatzen zaizulako, ba, seinale izaten da ipuinak ez duela funtzionatuko. Hau da, ez dela ipuin ona izango, eta ordu nobe dela abandonatzea. Ez ni mugitzen naiz nahiko eroso, de, ba, bueno, fin, ez dakit, bost, amar, ama bost horri alde dauzkaten testuen artean, batzutan luzeagoak egiten ditut, eta beste batzuetan mikro ipuinagoak, baina testu hoien idazkera ezin da luzatu etengabe. Ez da novela bat bezala, pues, pasatu zaitezkela urteak eta beste tensio maila bat behar duena, ez? Behar... Ja, ikusten baldin badezu ez duela funtzionatuko, beda testu hori gordetzea eta horretaz aztea edo zakarrontzira botatzea, ez? Orduan, ba, bueno, ez... ba, daude ikuin batzu gehiago kostatzen dizutela beste batzu gutxiago, baina oinarria nolabait ipuin bat idaztearena izan daitezke bataz beste zela. Egun batzuk, aste bat, bi aste, ez? Igual bi astetan idazten duzu, eta gero ez abukatzen hor, ez zuzendu imar duzu eta bar, baina bueno, hor hori ikolitzateke, baina kal, depende ipuina ere, ez? Ezin dut esan ere, ez? Pues batzuk luzeagoa dira eta beste batzuk laburragoak. Eta irakurtzeko gabaia, ze guztoko duzu irakurtzeko? Ba, bueno, nahiko omniboroa naiz, ez alde horretatik, ez? Bueno, dudari gabe historia eta zientzia, en fin, saiakera alde horretatik asko irakurtzen dut nire lanbideagatik. Eta gero, plazerrari dagokionean, ba, bueno, nahiko omniboroa naiz, irakurtzen dut denetik, ez? Irakurtzen ditut novelak, irakurtzen dut saiakera, irakurtzen ditut ipuinak asko, noski, gutxiago poesia, asko zere gutxiago, ba, bueno, fin, ez, naiz eta noizean behin ere behar dut nire razioa nola baita esateko, eta generoi dagokionean ere pixka bat denetik, poliziakoa edo beltza ez dut oso gustuko, baina noizean behin ere gomendatzen baldin badiat zerbait ona irakur dezaket. Historikoa. Ba, historik. Baina justu, claro, nik novela historikoa ez dut oso gustoko. Ziurrenik historiara iristeko nire modua delako historiako liburuetatik alegia, ez? Hau da, benetako zientzialariek, benetako... Ikasitakoa. Bai, hori da, fin, ez, azken finean akademikoak diren liburuetatik jasotzen dudalako, ez? Eta alde horretatik nik nahiko mezpidati naiz novela historikorako, zer jende batek pentsatzen du novela historikoa irakurtzen, ba, jabetu egiten dela iraganaz eta historia nola izan zen, eta nik nire zalantzak ditut horri buruz, ez, iruditzen zait horretarako hobe direla historialarien lanak, ez? Orduan, bueno, ez dut, badaude, salgu espenak, pues Jurzenar bat irakurtzea nahiz eta novela. Baina dira novela ez direnak saiatzen historia erakusten, beste batzuek, beste novela egile batzuek, Reverte batek egin dezakeen bezala, berak pentsatzen du historiari dela ere erakusten bere liburuen, bere fikzioen bitartez, baizik eta ba, Jurzenar batek egiten duena bere Opus Nigrum batean edo Adrianoren oroitzapenetan da historia erabili benetan berari interesatzen zaizkion kontu garaikide edo zera, ez, intimo batzuk kontatzeko, ez. Orduan alde horretatik historia tresna bat da eta hori honestoagoa iruditzen zait ba, pentsatzea ba, fikzioa eginez historia irakasten dezula, ez, baino. Bueno, bai, Mila esker etortzea gati benetan. Mila esker zuri, galdetegi honen gati. Mila esker diago musu bat gugue ikusilei. Mori da, agur. Agur.